Kaixo, ongi etorriak, gaurkoan ikusiko dugu nola erabili errekorteak tresna, rekortez. Windows 10ek badakar aukera bat kapturak egiteko pantailatik. Horretarako abiatuko gera hemen, menu de inicio, hemen bertan, lauki honetan idatziko dugu rekortez, eta laukian azaltzen zaigu ja aukera, tresna. Aukeratzen dugu. Eta azaldu zaigu ja aktibatuta tresna. Lehenengo gauza egingo duguna izango da modua aukeratzea, zen nolako mosketa nahi dugun, nik hain zuzen hartuko dut rekorte rektangular, dagoeneko aktibatuta dauket, eta ondoren ja klikatzea dut nahi dudan tokian. Adibidez, zati honetan, klik egin eta kapturatuta dauket. Kapturatu ondoren, egin dezakeguna, gordetzea da. Guardar como, eta fitxategi hori gorde dezakegu. Nahi dugun tokian aukeratu, eta gorde. Era berean, hemen goian dauzkagu beste tresna batu. Hemen adibidez hartuko dut arkatz gorria, eta hemen bertan aukeratzea dugu nahi dugun zatia edo nahi ditugun gauzak egiteko. Ikusten ditugunaz hemen, beste aukera batzuk ere badauzkagu. Tresna guzti horiek hemen dauzkagu ere, barra tresna honetan, ikusten dugunez ere, hemendik ere aukeratzea dugu, hau ere aukeratuta ere markatzea dugu, nahi dugun eran, eta beste aukera bat oso interesgarria da emaiez bidaltzea. Nun guk bidaltzea dugun, zuzen irudi hau emaiez kapturatzen dugunean irudi bat. Normalki kapturatzen dugunean irudi bat da nunbaitera eramateko, zuzen esate baterako Word dokumentu batera. Zerbait kapturatuta daukagunean, hementxe eman da, kopiatu, irekitzen dugu Word, joaten gara behar dugun dokumentura, eta hortxe bertan itxasten dugu. Justu, hortxe daukagu, ikus dezakegunez. Bueno, eta hori da dana, oso erreza erabiltzeko eta oso baliagarria. Ondo izan eta beste bat arte.